Hainbeste urtean jarratxu duten kazetari zaletu bezala, ja barnian neudakat posa, hasi geziet imaginau, jokalai hauek zer nolako posa daken eta ez jokalai hauek bakarriz, baizik eta klub guztiak eta azkenean urte guzti hauetan lanian ibili dian klub danak. Urte zail asko pasatu dugu azken aldixan, Arkona da jau aurretik San Miguelekin egin zen denboraldi on bat, baina gero beti urte zail bat etortze zen, eta Arkonadakin ligan erregularitatea bilatziaz gain, kopako final batea aiatzia bai da lorpen izugarrixa. Gaina jakinda urtengo proiektu izan dela jende gazteakin apostau dugu. Agian fitxaketak ere ez izan oso ezagunak, izenez behintzat, baina danak erantzun dugu, eta nik uste alde horretatik bai dela konfirmazio bat, Realak egin doala lan ona, gozitxun utzune batzuk aurreko urtetan, baina behingoz egin doala lan ona, eta da aukera bat, titulo bat altzatzeko, eta ez para posible ere final baten egotia Atletico Madriden kontra, eta gainea azken aldixan Atletico Madrid Barcelona, binomiua, Atleti ere batzutan egoteza, baina azken aldixan jakinde hiru talde o bi taldeen artean egon dela bai liga da bai kopa, Realantzat kopa honetan, final honetan jatzia bai da hito historiko bat ja irabazi aurretik bai. Eta honen markatuko ea hito historikoa dan, o badaban proiektu bat eta sendotzen juten den, eta ez dan izaten gauza anekdotiko bat. Badakigu aste gogorra izango dela, baina eduki ditugu denboraldi osoan zehar horrelako momentuak, anoetan bi aldiz jokatu dugu, eta pixkat prestatu gera okasiorako, eta saiatuko gera normaltasunez dena eramaten, eta lasaitasunez dena hartzen. Kristona sentitu dugu 1000 umeen babesa, pertsona askoren garrasia, eta sorte ona opa digute, eta oso pozik gaude sentitu dugun giroarekin. Nik uste lehen honai komentatzen zubietan Garbinekin eta garaipen handixena dala aurten bai ligako talde askok, eta bai Reala lortu doan sale batzuk erakartzia, da sale horre ez anuetan bakarri behizik eta zubietan ere gitxinaka mantentzia. Anuetan irik izan aurten bi partido, derbisa da bat kopako final erdixa, hain zuzen ere, eta izugarrixa izan zen. Eta danok esate anekdota baten ez gelditzia, beti ez, bilur hori de bai ondodo, danok txalo etxeo, danok animatzeu, baina gero ze. Eta garaipena ondixena izan da gaur zubieta jun, aurrak izan diak eixenak, baina aurro horrek ikustia referente, benetan sinadura horre lortzeko burrukan etxia, benetan sinistia jokalai horrek ikus mirada errespetuz tratatzia hain normaltasunez, nik uste gainontzeko ganantzat ereduri ala ume horrek, porque ikusten dugu, azkenean futbola dela, eta ez diale izar kristonak, baina bai diala futboleko jokalaixak, eta eurak ere bertan irudikatzen diala. Nik uste aurtengo garaipena handixena futbolian hori izan da, eta hainbeste urtean egon gehanok lehen sinadurak eta zeuen firmatzen. Orduan ikusteak gaur, hainbeste ume eta bestian Sandran agurrian ere jende asko Sandra Ramajo hitza izena errepikatzen eta behai identifikatzen, nik uste aurretik futbola lahareuen asko gogoratuko ziala esaten, bauzen bat ematen da ezetz, baina bai evoluzionatu da ikusgarritxasun alde hortatik. Nik uste lehengo pausua dela, ja telebistan ere ohikoa da ikustia partidak eta horrek asko laguntzeu. Irudi bat ikustezu, jokalaixak ezautzezu, eta da izugarrixa alde hortatik. Gero do beste aldia, oain dio soldatak ez dialatu inak, eta betiko historiuak. Eta ematen da, oain txeroz jokalaixak ere konbenio bat hitzarmen kolektibo bat sinatzeko borrokan, jokalaixak eurak ere altzau egin dira, naskatu egin dira, desan dugu guzin izteguk etxeun lanian, eta hori ere beha, jokalaixak altzatze hori beha ere, nik aurrera pauso bat bestela ikustet, ez beti isilean egon dira, dana azeptatzen, dana bai, hau egin beharko deu telebistan agertzeko, hau bestia. Nik uste horrek bai ematen zuela alduntze, urte hauetan hainbeste aipatudan alduntze zen hori ateazakue, eta nik uste pozgarrixa dela, eta baina etorri behar da, kluban aldetik, eta txapelketia antolatzen doanan aldetik, soldatatu egin batzuk finkatzia, eta hori eskatzen dena da duintasuna, eta ikusgarritxasuna, eta duintasunak nik uste dana hobeto jongo zala. Hitzarmen horretaz hurrengo denboraldira begira dauan zurrumurruetatik aldentzia,
eta kopan zentratzea. Gaur irudi hori hartu dut, eta beste aldean kasetarixok igual kezkatu haugoz, notizia dalako eta aurrengo denboraldira begira aldoalako gauzak aldatu. Azkenean da La Liga Tebasena eta Espainiako Futbol Federazioa Rubialesena, eta euren artean dake tirabira batzuk eta tirabira horrek eraman dugu arlo guzti, eta gizonezkoen futboletik hasitxako tirabirak dira, eta baina emakumezkoen futbolak hartu da indarra ikusitxa, da baina dana ikusten zagula ikusitxa, nahi izan dugu beuren alde eraman. Gaina jakin du urrengo denboraldira begira dozela ez tala hemendik 2 urtea. Dala, ja datorren zehoze, eta euren arteko tirabiren ondorioz emakumezkoen futbola dola pairatzen, euren kabreazio dana eta euren egoera dana. Eta horten eman dan, pauso izugarri ikusitxa, jendie hurbiltzen dela, jendie engantzatu dela, eta jende honi esatia, urrengo urtean beste kompetizio bat egongo da, hemen jokatzen duenak izango dugu aukeria Championsa jokatzeko, hemen ez, da pixkan astatzia, ja lortu danean, indar bat benetan aurre etxeko. Eman dugu aurrera pausoak emakumezkoen futbolak, baina bai kontagia ditue bai, gizonezkoen futbola hain zikinduta dagoan negoziatzeko moduak, eta ize aurre hau gabe nahiko noan esan Telezinkon finale ematia horren eredu dela. Zut gezurra esango, nik amestu egin dut kopa altxatzearekin, eta ametsak egi bihurtzeko aukera paregabea daukagu eta horretan saiatuko gera. Oso zaila izango da, ze beraiek ligako txapeldunak dira, baina esandakoa partido bakarrera aukerak oso handiak dira eta gu saiatuko gera irabazten noski. Gaur arte enaban konturatuta Realak bigarren itzulixan 2 neurketa bakarrik galdu dela. 2 neurketa horrek galdu ditu Barcelona eta Atletico Madriden aurka. Konfirmatu dut eta egisa da, joder. Orduan, bai da egisa dinamika hon baten heltzen diala. Agian da nodakau buruan igandeko neurketa hori, bat eta 3 galdu zen Zubietan, Atletico Madriden behan aurka, baina gaur jokalaixak ere esan dugu, eziala erten bihartzian bezala, eta nik uste ulergarria dela. Atletico Madriden ligia zaban jokatzen, horrek ez nahi esan ligi erregala uzizuela Atletico Madridi, baina bai da ulergarria jokalari batzu reservatzia, beste erritmo puntu batekin lantzia partido hori, aste honeta behira. Ni bai noi da ados, oso desberdina izango dela finala, klabia hongo dela defentsan lan honain eta uste Mailit horrek esan duela erraztasunik ez ematen, porque Atletico Madrideko aurrelarisek ez dugu bihar erraztasunik zure laguntza gola sartzeko, bera bakarrik kapaz dira. Nik uste hortik abiatuta eta aurrian fin ibili ezkeo Realak ez usteko bat emateko aukeria badakala. Ondo ikusten dut, nik uste aukera asko ditugula. Finalak nik beti berdin esaten dut, desberdinak dirala, jokatu behar dirala, eta aterako dugu gure barruan daukagun guztia finala onera, kopa onera ekartzeko eta gure jendearekin batera ospakizuna aurrera eraman alizateko.